Ongi etorri, herri irratiko entzule, ongi etorri Eusko Ikaskuntzako lagun. Sintonia eta musika honek adierazten dituen bezala, bagoaz berriro ere Eusko Ikaskuntzaren bidetik gai berri bat jorratzera. Gaurkotasuna aldu baserriak gure ingurune honetan, horretaz egingo dizuegu datozen minutuotan Eusko Ikaskuntzako bi lagun eta gure bi gonbidatuekin. Hogeita bat garren mendean bete-betean sartuta eta baserriak baldu etorkizunik gure ingurune honetan, Euskal Herrian, Gipuzko mailan, honetaz guztiaz, izte ingo digute gaur batetik eta mendi nekazaritza elkartetik Xabier Arrutik eta bemendi elkarteko Mikel Zendoia. Hartara gure helburua analisi bat egitea da, plazaratzea mai gainean ipintzea gaur egungo baserri giroa nola dagoen eta zein etorkizuna duen. Esan bezala, gurekin Eusko Ikaskuntzako bi lagun, bi gonbidatu mendiko elkartetik, gerente gisa kudeatzaile modura, Xabier Arruti, ongi etorria, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eta nekazaritza elkarte, bemendi izeneko elkarte honetako kide bezala ere, lagun bezala gurekin dugu Mikel Zendoia. Mikel, eskerrik asko zuri ere, etortzeagatik. Bai, eguno, eskerrik asko zuri. Ari gara beraz, eta gure asmoa hori da, baserri giroa azaltzea, aztertzea eta bere etorkizuna zein den nola ala irakurtzea, hori da helburua, hori da nahia. Xabier Arruti, lehenengo galdera, nola dago agian baserriaren giroa, horla flash batean botata gure ingurune honetan. Nola ikusten dituzuk espezialista modura? Bueno, zer esango dizut, nik esango nuke ez bere momenturik onenean. Eta izango ditzake niri lehenabitu burutik pasatzen zaidan idea, ezta ikusita bere historia eta ez dakit, jendea baserritik kalera eta jendea industriara eta beste sektoretara joan dela eta orain bizkabaten azkeneko urteguetan hori jarraitu egin duela beherakada horrek esan genezakez bere momenturik onenean. Bueno, irakurketa laburra, eskatu bezala, eta izango dugu astirik etorkizuneko minutuotan ere horretatik egiteko. Mikelzuk ideia berbera duzu, ikuspuntu berriak gintzabiltza, baserri giro hori ez dagoela bere momenturik onenean. Bai, esan diteke ez, pizkatorre Xabierrekin ados nagoela ez, baserri giroak edo baserri munduak, bertatik bizi diren edo bizi nahi duten jendearen inguruan, ez direla garaiona bizi ez, ikusten dela pixkan nola daiteko gainbera bat ez, horrela, baina, hain gaizki ez ikusteko eta hain beltzen ikusteko, esan daiteke, orain ere garaiz gaudela ez, pixka bat horri heltzeko, gelditu eta berriro ere abergorantza bidaltzen den. Helburu horrekin ere gaur elkartu gara hemen horretaz hitz egiteko ez. Bueno, flash hau, irakurketa hau lehenengoa bota dugu, baina azaldu iezeguzu ez, bemendi elkarte horrek lan egiten du, mugatik, Gipuzkoa mailan ari gara hitz egiten beraz Irun Hondarribiatik, Usurbil, Andoaingo irakurketa horrekin ez, baiara horretan gutxi gora bera, gure esparrua irekiz, mendiko elkarteak, badaka esparru zabalagoa, azken finean, mendi eta mendikoi, Xabier Arruti zerra mendikoi kasuntan. Bueno, mendikoi Landa Garapen Instituto bezala ezagutzen da, azken batean Eusko Jaurlaritzako nekazaritza saileko sailaren menpe dagoen elkarte publiko bat da, eta bere misioa edo bere eginkizuna da nekazaritza sail honek markatzen dituen politika edo bidean landa garapena sustapena, promozioa eta formazioa egiteko planifikatzea eta ekintza horiek burutzea
beti ere nire alboan daukadan Mikelek ordezkatzen duen bezalako elkarteekin batera lan eginez, eta azken batean lehen sektoreko jendeari eta landa inguruneko jendeari zerbitzu bat eskainiz eta bere beharrei erantzunez. Ulertu liteke, Mikel, beraz, mendikoik egiten duen lana zuentzako aita baten antzerako lana izan daitekela, lehiazko esparru txikiago batean zehatzen zarete hor umeak eta sortzen? Bai, nolaz baitola esan litele, behar esan duen bezala beren esparrua gure baino askotaz ez, zabalagoa da ez. Guk lan egiten dugu nire kasuan, zuetan ditun bezala mugatik, Ondarrabi, Irun igazi eta Usurri lan baina ez. 13 herrioetan egiten dugu lan ez. Eta gero saiatzen garen ere beste lurraldearetatia eta gutzen, eta beste zer egiten duten ez. Eta aita bat bezala, eta nik esango duke, beraien lan egiten duten esparru horren, zati, igual txikiago batean saiatzen garela lan egiten, gure lana, azkenean ere bideratzen dugula, zati txikiago batean egitera. Eta baita ere, igual ere, nola mendikoigan esparru zabalatzen duen, gu ere izan gintezkela, baserritarraren aurrean, mendikoira joan aurretik, urbildu litzekelen puntua, ez? Bitartekari bezala ere, bitartekaria, bai. Bai, ez, jarraitu zen egunarekin gure gaur egungo terminologia berri hauetan, gure klientea mendi nekazaritza dira, eta hauen klienteak dira eskualde bakoitzeko baserritar eta landa inguruneko jendea. Naiz eta bai beraiek eta bai guk garbi eduki azken klientea baserriko jendea eta landa inguruneko jendea dela, goa legintzen gara hauei aldik eta zerbitzurik honera ematen, gero hauek posible edo tresnak eduki ditzaten lekuz lekuko biztanlegoari zerbitzu horiek aliketon duen emateko. Zer gertatzen da azken finean ere bai mendiko joen klienteak direlako zegoen kliente horiekin. Edo ezarkera egin du, baserri giro hau, landa mundu hau azken finean ez bere momenturik onenean egotera. Ganora falta izan da, gaur egungo egoera konsumistak, gaur egungo gizartaren eraginik badago, industrializazioak, zerratikan gauden momentu honetan, zin gerakurketa orokorra? Faktore asko ez ikusten ditut ez, baina nik uste 80. hamarkada horretan industrialdea bizi zuen bezala, berakada bizi izan zuen bezala, nola ez baitere azkenean berakada hori ere xabate baserritara edo nekazal ingurunera ere iritsi zela ez. Orduan gero ere berriro industria sektore hau berriro ere garatzen hasi zanean, baserriko jende asko ikusi zuen hortik ogibidea edo hor bertalan egin zezakela, baserria baino diru gehiago aterako zuela, eta pixka bat berrexago egiten zitzaion kanpora lanea joan, eta gero baserria mantentzen zuen, baino ez pixka bat baserria ezan bere lehen aktibidadea ez. Esan genezake baserri misto asko geratu zidala. Eta geratu dian baserri gutxi horiek gero ere nik ustez sozialea aldatu den bezala baserriko jende gaztea ere aldatu egin da ez. Orduan jende gazte guztio nahi duguna da lan egin astegunetik ostiralera, soldata bat etxera eraman, eta asteburua jai, eta ez dugu nahi eguneroko lotura hori ez. Pixkat baserriak eskatzen duen eguneroko lotura hori ez dugu nahi guretzako. Gure gurasoengan ikusi dugu eta ez dugu nahi guretzako. Orduan pixkat bi faktore nagusi hobek jarriko dituzke. Zergatik ez dugu nahi guretzako edo... Bai, nik uste dut Mikelek esan duenarekin jarraituz ez dela Euskal Herriko edo Euskal Komunidadea ezkidoko arazoa, hau nik uste dut fenomeno zabalagoa dela, eta gutxienez Europa mailako esparru daño emango nuke, ezta? Nik ez dakit Europako gainontzeko txokoetan ezokoetan bezain bestekoa izan ganen gainberakada hau edo ongiagoa edo txikiagoa. Hemen alde batetik kontutan ikusi behar da gure orografia edo gure ikusi besterik ez dagoela ez dela Bretainako edo holandetako zelaiak bezala, eta horrek ere asko baldintzatzen duela
gure baserriak edo gure esplotazioak errentagarriak izatea edo izatea daukagun modeloan daukagun baserri edo esplotazio orain arte nagusiki izan den modelo produktibistago horretan, Eta gero nik uste hemen euskal gizartean daukagun beste fenomenoa dela, alternatiba, baserriaren alternatiba oso gertzin daukagula eta oso erakargarria dela Mikele jasaten zuen bezala. Hau ez dela, ez dakipa Bretañan edo Landetan baserrian bizi eta lana bila Parisera joan beharra, hemen 30 kilometrotara edo 20 kilometrotara lana topatu dezakezula eta baldintza honetan gainera, Denaren horre, betianik egon da hemen, baserri gintzako tradizio bat, eta gaur egunean, esan dutela, gaztutasun hori egon, bai, baserbitzu sektore bat gainean dugu, industrializazioare gainean dute, baserritarrek, baina nire beti tradizio eta ohitura handia, onda, ohitura hori galtzen ari da, ez da eskuz eskubi galtzen ari gari bateko etxea, euskaldunon izaera hori, etxearen izaera hori galdu egin dugu eta bat. Berik, erabat galdu den edo ez dakik, eta inbeste haino igual ez duk esango galdu den hori ez. Nik ikustu dana da, baserri bezala etxea mantentzen dute. Hau da, mantentzen dituzte, jendea nahi duena da behintzat etxe bat eduki, landa ingurunean etxe txopolit bat eduki, zure lursail zati txiki batekin, baina piskat ez duguna ikusten da horrek dakarretan lursail horiek garpi ez dira bakarri mantentzen garpi mantentzeko lan bat egin behar dago, eta kanpoa lanean nahi bali matea oso jende gutxik daukagogoa etxea etorri eta berriz lanean hasteko Orduan, nik uste izatera baserritikan etxe bizitzara aldatzen hasiote den, hori uste du baiet, baserria baino gehiago lehenbizi etxe bizitza da. Askorentzako baserria lan egiten lan leku bezala oso jende gutxik hartzen du, edo badakigu erradikazio finan denak izautzen ditugu, zein dien pixka bat baserria lehengo izaera mantentzen dutena, lehengo jardueratarako irabiltzen dutena eta baina honetan behintzat ikusten da kontrako aldaketa orain jendea leno hirira zetorren, orain jendea berriz hiritik landa eremura salto egin nahi du, landa eremuan bizi nahi du, nahi ditu bera entzako kondizio behago, bizitzeko kondizio honak, nahi du bere etxea, nahi du bere jardin txikia, nahi du bere, dena... Bai lan eremura bueltatu, baina hori baserri bezala eta kontzepturekin ezik eta lasai egoteko eta ondo bizitzeko eta berdea ingurunean eukitzeko. Bai, eta, neurri batean ala da, ez da, baina bizka baten baita ere pentsatzen dut, ezin degula beti eduki orain dela 20-30 urtetik edo gu baserria ezagutu dugun irudi hori pentsatu hemendikan 30-40 urtetara berdina izan behar dunik, ez da, nolaz ere, Nik uste gure doaia izan beharko dukela bilakaera edo aldaketa hori geure ganatu, ezin dugu pentsatu adibide jarriko dizut, orain dela 40 urte baserrietan behiak ez ziren belardietan ikusten. Behiei janaria etxera mazitzaien. Ganadu jana dintzen zen eta etxera mazitzen. Gehiago esango dizut, orain dela 40 urte hemen leku gehienetan garia egiten zen. Eta hartoa, eta ikusten genituen netak, eta zenun pinurik ikusten, eta paisai hori erabaten aldatu egin da, gu jaio horretik hasi izan aldatzen, ez da, baina aldatu da, eta nik pentsatzen ez aurrera begira ere aldatuko dela, baina gure birtude izan beharko dukela aldaketa hori aliketa ez da esango gutxiena izaten, bezik eta aliketa gure filosofiarekin edo lande ingurunearen izakera, oinarrizko izakera hori mantenduz edo konservatuz egin behar dela, ez da. Eta nik usteetan ekitin ezina dela, zenbait herritara bizitzeko etxetxoa eukitzea edo bizitzera bakarri joatea, eta neu adibide, baina horren bertan bizi geranon edo bizi gerenen retoa izan behar du, horragin joan jende hori
herrian integratzea, herriko giroan sartzea, herri horren ohiturak eta izakera eta bereganatzea eta herri hortako parteide bezala sentitzea. Nik uste dut baita ere dela balore batzuk mantendu behar dituguna, ezta? Eta nekazaritza aktibitate dagokionez ikusi dugu baita ere, ez? Nekazal turismoa orain dela urte gutxi hartu den kontzeptu bat izan da gure baserrietan. Hemen guztion seinale ere hori, aldaketa bat ematen ari dela, eta horrek ere guri trastorno gutxi sortu behar dugula agian, ulertzen baldin badugu, gizartearen evoluzio baten ari dela mundu mailan, eta horrek ere eragina duela gure lehenengo sektorearen evoluzio batean, baina zeratu behar garela bintzat horrek trastorno gutxi guri sortzea, baina araberean lehenengo sektor hori agian mantentzeko borondatea eta azaldu behar dugula, hor gaudenok bendipen. Bai, nik uste hori euki behar degula, o ikusi behar degula, sektorea, jendea eta dena aldatzen doan bezala, guk ere kapazia izan behar dugula, aldaketa hori aurre hartu ez, baina bueno, aldaketa horietan jarri, eta ikusi zer egiteken, gaur egun daukagunakin ez, guain dela 30 urte unakin, hori ezin zaio heldu ez, pixkat, gaur egun daukagunari heldu, eta hortan jarraitu edo, bueno, ez da, gaur ematen dien baldintzak ikusi eta Garbi dagoena da zikaskida hori evoluzio hori ematen ari dela, lehenengo sektorean, eta evoluzio horri ezin diogu nolaz ere bizkarrarik eman, zenpinean tren hori galduko genukelako. Baina tren horretan gaudela ere, baserri giro horretan lan egin nahi baldin badugu, benetan bizi aldaiteke, baserri gintzatik, gaur egun, zuzuzuke gaiez, badaudela aukera mordoak ateratzeko eta baserrigintza horretan lan egin eta horretaz bizitzeko. Nik uste bizi daitekela baserritik eta horren adierazgarri bizi direla dauzkagula baserritatik eta gainera benetako profesional bezala. Orduan hori da adierazgarri edo seinale baserritik noski bizi daitekela. Eta baserritik bizitza esaten egunean ez da gaizki bizitzea edo gaur egun edo pentsatzen dugun bezala orain dela 15-20 urte egin behar ziren ahaleginak eta oporrik ez eta lan gogorra eta lotura eta jai ez nik uste kontzeptu diek eta asko aldatu dira baita ere. Gaur egun bizi diren eta profesionala dira baserritarrak nik uste dut nahiko ondo antolatuta dauzkatela beraien oporaldiak, nahien ez dituzte hartuko, noski, baina nahiko ondo antolatuta dauzkatela, eta gizkitu. Bai, horre oporrak eta ez oporrak noien ingurunez, nik uste batzuk igual antolamendu ezberdina daukatela erosten gandik ez. Baserritik bizi diteke lan hori dudarik ez, esan duzun bezala xaber, ikusten ditugu ez, adibidea bauzkagu baserritik bizi den jendea, eta ez genuke, bueno, nik ondo bizi esan nahi nuke, bizitzeko ematen dudako ez dut esan nahi honekin bizi eliko ondo. Eta bakoitzak bere lana dauzkate, badakigu nolako lana diren, eta seguru aski beraiek nahiko dituzteken oporrek baino gutxego dauzkate, naiz eta opor horiek izateko instrumentak badauden eta ematen diren badago teorian badago zerbitzu bat, ordezkapen zerbitzu bat, oporretara joan itxeken atarri, baino zerbitzu horiek ez da nahikoa, ikusten da profesionalek askotan eskatzen dute, gero batek eskatu du astebeterako, besteak ere nahi du, eta orduan ezinean ere ibiltzen dira zerbitzu horiek, baina bueno, opor txiki batzuk izaten dituzte, bere parrandatxoak edo dituzte, ateratzen dira baserritik ez. Bai, antolakuntza horretan ikuste ere, beraiek ere asko aurrera egin dutela ez da ja lehengo baserria, elkarlan kasu batzuk ere ematen dira, igual ja ez gain ustiategi fuertetan ez, baina bueno, baten besteari laguntzen dio, eta nik uste nahiko modu politean antolatzen direla, ez baserretik bizi den hauek. Horrek esan nahi duzken pinean, irakurketa global bat behar dutela duki ez, batetikan baserria lana bai, baina bestetik ere baserria, baina identitatea, baserria, baina bizikalitatea, baserria, baina bizializatea, biak uztartu. Bai, nik uste bat
zuk esan duzunarekin ados, baserritikan bizi daiteke ekonomikoki antolatu ezkero, nik uste dut errentagarria direla baserriak, ikusi egin barra kasuz kasu, lurra barituzun, ez dituzun, horren kasu askoren aurrean aurkitu dizke, ezta. Baita esan behar du, baita aukera badala, naturarekin harremanetan, zeure lanari neurri hartuz, zeure buruaren jabe, zeuzera nagusika zeu morroi, ordutegia zeu jartzen dituzu, eta nik uste askotan balore horiek ez ditugula behar bezain beste goraipatzen edo kontutan eukitzen. Baita nik uste balore importantzera zeu da, eta askotan orain geotagia entzutena neorruralen figura hori, ez da, neorruralak sortzen ari dira geotagiago, sortzi orduen menpekotasun horrekin aztertuta daudelako, kalekoen, istiluen eta saturazio horren aurrean aztertuta daudelako, eta beste bateko bizi modu baten bidatu nahi dutelako. Gertatzen dena da, bizi modu hori eta baserritik bizitze hori, zuk esan zentzun bezala, egon behar dula osatuta, beste inguru horretan bizitzeko beste bizi baldintza batzuk edo ekipamentuak eta zerbitzuak eta izan behar ditula, ez da? Garri dago, garraio eskolarra dela, edo garraio publikoa dela, edo denda dela, edo hauzendegia dela. Horiek baitare dira, kontutan euki behar diranak, baserria eta baserritarrak biziren lekuan bizitzen jarraitzeko. Errentagarritasun ekonomikoarekin batera. Hori egin herri txikietan zailagoa da lortzen, Tolosaldeako makina bat herri txiki horietan agian zailagoa da, zueko behemendin dakaziten bailara dosparru horretan, handoendik iparraldera begiratu eta ondarri bitartu horretan, Donostia, Errenderia, Irun, Argentinian Gipuzkoaren populazioen erdia bertan dakazute eta hor alde mordoa gongo da, batetik bestera. Bai, durik ez dago Tolosaldeko edo Goierrealdeko herri txiki batek eukiditazken eskaerak edo defizitziak esan dezagun, hemen Baiara, edo niri tokatzetan Baiara ontako herriek, ez dauzkatela edo, ez dituzketela eduki behar, behintzat, gu edo, nik lan egiten dudan herri guztietan, eskolak badira, hartzaindegiak badira, esan dezagun denetik badagola, pixka bat, zegoeratan dagoen eta hori nahiz eta ez ezagutu, nik uste, denetan iristen dela, populazioaren gehiengora betza, baserritan bizi den gehiengora iristen dela, ikusten dut ere bai, transporte eskolarrak adibidez, herri batzutan hori landa inguruneko transporte eskolar espezifiko bat ez da existitzen, orduan pixka bat transporte hori egiten du baserritarra berak, eramaten ditu pixka bat aurrak eskolara, eramaten ditu hartzaindegira, herrira jesi behar ditula, beste mila zerbitzu eskatzen direla, eskatzen dira jende berri honek edo baserritarra joatzen den jende berri honek edo baserri zahar bat hartzen du jende honek eskatzen ditula bideak, eskatzen du largia, eskatzen du ura, pixka bat zerbitzuk asko eta asko eskatzen ari direla, eta azkenean ere ikusten dugulanen, lehendabiziko konfliktotxo edo txiki batzu sortzen direla, pixka bat baserrira doan pertsona honen, eta bertan bezidean ibizien baserritarraren arteko konfliktotxo txiki batzuk sortzen ari direla, usaia direla, eta ez zer egiten dezula, eta horrelako gauzak ere ematen. Ugaldu dira azken aldian nolabait hori, komplementaritate hori mandelako, nahazketa hori mandelako, bien artean, bizakera da bioren artean. Arrazoiek sortu dira zek ikusi dituzute. Nire kasuan, gure baiaran sortu dira, gure baiara ere esan dezakegu dela, gertalitekena, azken puntura eraman da, hori gertatzen dela, oso jende asko bizidera, lur gutxiago, eta denak irian etxea badugu, edo jendea irian bizida, baina ere hortaz aparte nahi du beste etxe bizita bat, landa ingurunean, eta gara juten da bizi kalidade baten bila, edo berak uste du
bere bizikalidadea erabatea dela, ez? Orduan, han gertatzen dana, bea bizi dela, baina, ingurun beste bost baserritar bizi ditezkela, ez? Eta baserritarrarrek, bizikalidadea badu, baina, berak bere bizi modua handik ateratzen badu, eraberean bere lantegia ere gura du. Orduan, sortzen dira nolazbaiteko kilabira batzuk, ez da, kilabira normalak, ez? Eta ez du hemen nionaz ere aditzagora mango gai hori, baina zen ere ez dakalako bestelako garantzirik. Bi lagunen azten gertatzen dira. Agian ere horrek erakusten dugu kasu honetan Donostia aldeko ingurunea guztia nahiko bitxia dela, ez? Populazioa handia lur eremu, landa eremu gutxi, eta askotan ere dakagunean landa eremu hori norbaitek nahi duelako urbe batetik edo hiri batetik baserri girora jun, ez dakagu landa hori, askotan lur horiek ematen ditugulako etxe bizitzak egiteko, industria guneak egiteko, errepideentako, eta hori ere askotan nik uste eta lehen uste aipatu dugula zerbait errealitate desberdina dauzkagu, bai Euskal Autonomia Erkidego kontutan hartuta, zer ikusirik ez dauka Arabak Bizkaia eta Gipuzkoarekin adibidez. Nik uste Bizkaia eta Gipuzkoa zentzu hortan berdinagoa direla. Baina gero lurralde bakoitzan sartzen zeranean ere eskualde bakoitza errealitate bada mundua da. Eta Donostialdea mundua da. Eta Tolosaldea beste bat, eta Goierrialdea beste bat. Eta Debagaia zer esanik ez, bere kooperatiba eta beraz, arazo desberdinak eta gaixotasun desberdinak ezin dira danak botika berdinarekin sendatu. Bakoitzak behar du bere botika eta bakoitzak behar du bere tratamentua. Donostialdean landa garapena egitea, da landa ingurun horren identitatea izakeera lehen sektorea lurrak mantendu eta konservatzea eta lehen gaiak baserriko produktuak produzitzea merkatu potentzial ikaragarri dagoelakon herri handia guetan eta apustua hortikan joan beharko duke. Tolosaldera joten batzera eta jartzen badituzu Orexa eta Beraztegi galde hori eta hor landa garapena egitea hori ere bada, baina horri ez da gehiago presio urbanistiko asko txikagoa da, eta nahi behar da osatu eta bultatu beste aktibitate batzuk eta sortuz, nik askotan esan dizen dut. Lehenago baserri bat gestionatzen zuena, orain baserritar batek lehenago 10 ziren baserriak orain bate bakarri gestionatu ditzazke, bere lursaiak. Beste mekanizazioa dala eta bar, beste dimensio bat hartu dutelakon gaur egungo baserriak. Herri txiki batean, lehenago 100 biztanle bizi batzian eta 100 horiek baserritzi bizi, orain 10 nahikoa dira 100 horien lurra gestionatzeko. Baina 10 horiek baserritzi bakarrikan bizi direnak bizi baldin badira herrian, motxik enditzen da herri hori. Hor behar du beste jende mota bat bizi direna baita ere, edo beste ekintza badaukatenak, eta azke batean herri horiek osatu behar dira ez lehen sektorearekin bakarrik, lehen sektorea da principala, baina baita ere beste aktibitate txikia jarriaz eta bizikalitatea gubetuz. Onaren, bareginen esaten edo komentatzen ez, askotan gertatzen dela, seme alabek ez jarraitu nahi izatea, makina bat arrazun nahi dio, zuk asioan komentatu duzu, Mikel, nire gulako azpienetik ospiralela lan egin eta azpeburua jai eta, badutela barra arrazoi batzuk, baina badago ere kontrakorik. Badago ere, hiri munduen agian jaio eta, paser egintzara joan nahi duen pertsonarik eta badago, agian gutxienak izango dira, baina egon badaude. Horiek zer egiten dute ikaspeko? Zabalegi bezalako leku dagoaz, bilagunako fraizoro ikastetxera gerturatuetan ikasten dute, edo nola izaten dute hartu eman hori? Lehen sektorera hurbiltzen zaigun jende berri honen inguruan, aipatu beharko litzakeen nabiziez, lehen sektorea zatituko duke hiru aktibidadetan edo ez. Lehenbizi, behiak alduratetik, argia bestetik eta gero esan dezagun baratza gintza eta lora gintza ez beste alde batetik.
Eta, nik eta, guk ikusten duguna gure baiaran da, azken aldian hurbiltzen zaigun jende berri gehien eta sektoretik kanpo datorre jende gehien hurbiltzen zaigula ez, hain zuzen ere, barazkigintza edo loragintza mundu honen inguruan, ez? Pixka bat, hurbiltzen zaigu jendea, etortzen da zu bideozun bezala, Zabalegin egin duen baratzagintza ikastaroa egin dulako, edo Faisorora zuzendu dalako eta egin dula loragintza kurso bat, edo barazkigintza kurso bat, eta ikusten du pixka bat zergatik ez bere bizimodua hortik ateratzeko modua badagoela, ez? Orduan pixka bat azten metro minimo batzu barrituzu pixka bat zure bizimodua hortik ateratzeko. Eta hor da, gu behemendi behintzat orduan sartuko ginateke, orduan bai Fraisorotik eta bai Zabalegitikan pixka bat gure gana bideratzen dituztelako, eta guk aldun moduan behintzat egiten dugulako, edo saiatzen garelako jende berri horrentzako lur berria bilatzen, ez? Eta pixka bat horren inguruan sortzen da agroalde izen hori edo proiektu hori. Eta pixka bat agroalde honekin bilatzen dana da, esaten duen hori ez, kanpotik datorren edo, izan dezake sektoretik bertatik datorren jendea eta besterik gabe haunditu nahi duena, ez bere ustiategia haunditu nahi du, eta arazoa bera da berriro, lurrik ez du. Lurrak normalean beste jardueretarako zuzentzen ditugu hemen, ez? Donostia handitzen ari da, kotxe gehiago daude, karretera handiagoa behar dira, trenbide berria egin behar da, eta pixka bat dena doa nekazaritzari lurraken duaz. Eta orduan pixka bat sartzen gara gu, sartzen dira udaletxeak, mankomunidadeak, begiratzen dugu pixkat lursail publikoa non dauden, eta ia lursail horiek egokitu ditaztegun guk gero bertan jendea baratzagintzan edo loragintzan aritzeko. Hortara iztuzuen laguntza horrekin ere, lortzen ez zutena da lur esparru horiek modu merkeagotu batean, ez? Eskura ipintzea edo jendearen eskura jartzea, ez? Bai. Beraz, ikusten duguna da, nahiko karga dela kanpotik datorren batentzat edo baserritarra den batentzat danik, beste, esan dezagun, beste negutegi bat jarri nahi badu, negutegi horrek bere inbertsioa dauzka, ez? Eta horri, gainera, lur bat, edo lursail bat erostearen prezioa jartzen badiogu ere, are eta gehiago ez, oso dirutza handia da, eta normalean lurra ez dute erosten, o ez dute aurkitzen lurri, eta bertan bera gehatzen da ideia hori ez. Orduan guk egiten duguna da pixka bat bilatu lur horiek, errenta simboliko batean jarri, eta lan amankomuna denentzako diren obrak eta egokipena, eta ura eta argia sartu, eta bideak egin, eta hori dena guk. Behemendik esaten duen bezala, Gipuzkoako Foru Aldundiak, eta kasu Eusko Gobernuak ere lagundu gaitu Oiartzungo agroaldea egiteko orduan ez, denen arte lur horiek egokitu, eta gero ja izan dadila hasi nahi duen berri hori edo bertan jardun nahi duen baserritar hori ez, bere etxea egiten duena gainean ez, bere negutegia egokitzen duena eta jarduera hartan aritzen dena. Eta jende berria, bukatzeko jende berrian ikusten dugula pixka bat sektorearen zati hortatik datorrela, ez? Izan litek ere bai sektorearen zati hori dela orain pixkat indartsuago dabilen zatia, ez? Salmenta zuzena dela medio eta dena nahi dugu elikatu, baserriko produktua jan nahi ditugu, eta ondo elikatu nahi dugu gure burua, eta azokatara joaten dira gure gurasoak, eta pixka bat bultzada horri helduz, pixkat, jende berria behintzat izagutzen dugu jende berria sektorearen azpi sektore horretatik datorkigu. Eta gainera orain gutxi ere martxan ipini zala, Oiartzungo, orain dela hilabete batzuk Oiartzungo agroalde hori, iniziatiba berritzaile bezala eta ondo azaldu bezala. Eta lehen hori ginen esaten ez, eta ikasi eta nora jun eta aniz Fraisoro komentatu dut bilago da, baina makina bat aztuta ez, hor, materio edo maeztu edo arkautu ez, zuen eziketa prozesuaren barrenean daudelako mendiko elkartean, ez, Xabier? Bai, Fraisoro izango litzateke Gipuzkoako mendikoiko delegazioa, edo zentrua ez da. Nik uste dut Mikelek esan duena, hiru hitzetan labur bilduz,
nik uste belaunaldi aldaketa bat lehen sektorean edo baserrian edo ez dela egiten arlo bat bakarrik landu reizik eta kate bat dela, ezta? Alde batetikan sensibilizazioa edo irudia, baserriaren edo baserrialden irudi nik uste positibo bat eman behar dela eta daikorra, lehen esan dugun arrazoiengatik, euskara bat, baina nik uste sensazio hori eman behar dela eta nik uste gainera emateko moduan gaudela. Dago formazioa, nik uste formatu egin behar dira pertsona, profesionalak egin bihurtu behar ditugula, eta edozin ofizioetan, edozin ofizio egiteko ikasi beharran bezala, eta titulazio batzuk eduki beharran bezala, nekazaritzan aritzeko ere jakin egin behar da, gero eta gainera, gero eta teknologi gehiago sartzen dira esplotazioetan eta hortako prestakuntza beharrezkoa da. Ordenadoreak direla, makinaria dela, ez dakizar dela, genetika dela, hor ikasi egin dago. Eta horrekin batera, lurraren gestioa, ordenazioa, diru laguntzak, azken batean belaunaldi aldaketa hori lortzeko arlo desberdinetan ari geran guztiok elkarlapakean aritxe gara dukago. Elkarlan horretaz ere ari gara hitz egiten eta buru gara autori eginta eta aldaketak ematen ari direla eta aldaketa horiek erakutsi dugut adibidez nekazaritza ekologikoa doa ere sortu egin dela edo epatu ditugu landetxeak adibidez turismo gisa lehenengo sektore hori turismoaren ikuspuntu horretara gokitu egin dela, baina eta nekazal ekologiko hori ere zalda beste turismo mota bat, edo beste modu batera zanda egiten dire gertunaldiak, edo jendea juten da eta gerturatzen da nekazaritza ekologiko hori lantzen duten baserrietara, eta zalda museora jungo badinako ideia eta zentzu berean egiten. Baina guazen hartara baserritar horiek zer egiten duten, eta guazen museora. Pero ez, egiten. Hombre, ez dakit, museo bat ez dela izango deno ez, nik uste pixka bat nekazaritza biologikoan edo ekologikoan edo denaren nekazaritza mota hortan azten dana pixka bat azten dala nekatu dalako edo ikusten duelako hemengo nekazaritza edo bere etxeko nekazaritza ez duela bideratu nahi gaur egun zijoan betela bide horretatik edo hain produktibistaren bide horretatik ez. Pizka bat buelta ematen diote eta bilatzen dute lehen osan dugun legunaren ari da ator berriz gu nahi ditugu kalitatezko produktuak, baserriko betidanik izan dugun produktu hori edo gure amonak ekartzen zigun sagarura edo pizka bat horri ikustegi hortan jartzen dira eta egiten dutena da nekazaritza mota bat eta nik uste lortzen dutena da azkenean produktu horri enazten diote balorea handiago bat, ez? Claro, produkzio kostuak ere askotan ere jasatzen dituzten produkzio kostuak ere handiagoa dira, zergatik pixka bat ezin dutelako egin nahi dutena, ez? Baratzarekin adibidez edo fruitu gintzan edo ezin duten nahi duten produktua bota edo gaizone jo du barazki hau eta motako diota ezin dute, ez? Pixka bat hori oso kontrolatuta dago normatiba oso zorrotua daukate eta horren inguruan sortzen den produzioa ere mugatua da, ez da sortzen produzio industria batean sortuko litzateke produzio kantitate berdina. Orduan pixkat gutxiago produzitzen dut, baina produzio honek beste balore bat dauka eta pixka bat horrekin jolasteko modu bat edo, jolasteko ez, bizitzen gazteko modu bat iruditzen zaitez. Eta museo gisa horri ikusten da antolatu izan dira, ez pixka bat nik uste hortikan ideia ona izan dutela pixka bat jendea, kaleko jendea pixka bat urbildu, ez zer da produzio ekologikoa, produzio biologikoa askotan jende askontzako izpotoloan izango dira eta pixka bat ikustetan jende honek ez dala beste mundu hain gauza raroa, ez pixka bat natura respetatu, ingurunearekin kontaktuan eta ekoizten den produzio mota bat dala eta, ikusteko ez. Azken finean jendeak ikustetan ez dala gauza raroa eta bertatik sortzen dian produktua produktu ona direla eta besterik ez.
zuek irakurketa bera dakazute, Xabier alegia, gerturatu bartera ikusteko zautzeko eta ez dela horren beste museo izakera hori. Bai, nik uste museo izakera hori jartzen diola askotan joaten denak, gonbidatzen dituena gara, gertatzen dena hori dela erakusgarri askotan museo bezala ikusten dituztenean ze gizarte daukagun eta ze ezagutza dauzkatzen lehen sektoreari buruz eta lan inguruneari buruz, eta ni erabat ados nago hiriguneko jendea lan ingurunera gerturatu behar dela, nola ere erakargarri bihurtu, erakutsi, kalitateko produzio bate dauzkan balorea, azkenean gure sabelera jartzen duguna dela, eta gure osasunarekin erlazio zuzena daukala. Eta gira gainera gero gondok nahi dugula tomate hori, eta ondo kalitate eta ondo eginako eta, Bai, baina horren erderaz esaten diran las tres veces bueno, bonito y barato, eta horien ezan bete egiten da, baina ezagutu uniko henean ez dut ezagutu, merkea baldina da, edo oso merkea baldina da, askotan aldera ikurra. Eta nik uste dut, eta areta gehiago orain entzunten diranen entzun da, ez da, elikagaien segurtasuna nik uste duten gero eta garrantzi gehiago hartzen egala, jendeak gero eta konzientziatu dagoela, jaten dugunak seguridade minimo bat izman behar digula, eta hortigan aparte horretaz gain da gero goxoa eta politia eta izatea, baina gutxingo batzuk ez behar ditula, nik uste gure gizarteak gero eta konzientziatu dagoela, eta ez bakarrikan lehen sektorea edo baserria jaten dugunaren gatik, baizik eta zaintzen duen ingurunearen gatik ere, bai. Nik atzo komentatzen duen, holaxe beste eztabaida batean edo bilera batean, Euskal Komunitate Erkidegoko ehuneko 90 landa ingurunea da. Eta hori oso jende gutxi gestionatzen du, eta oso jende gutxi zaintzen du. Den hori gustatzen zaigu, astebuka iristen denean edo oporra ditugunean, mendira joan eta dena sekuna ikustea, eta gu beti ezagutu dugun bezala ikustea, eta hori, ez gara konturatzen hori handagoen jendeak zainduta dagoela. Eta aia zuten zeranean gustatzen, mendia joten geranean eta gustatzen zaigu norbait ikustea, edo bazterretar baten topatzen baldin badugu berarekin hitz egiten egotea, edo ez dakit. Edo herri txiki batera zuten baldin bagera, saldabero bat hartzea. Eta gara konturatzen urte guztian pertsona batzu bizi dela eta jende bat bizi dela batzuen edo askoren denboraldi murriz bat gustora pasatu dezaten ezta? Eta hori gizarteak nik uste bizkanaka ari dela ostaz kontzientzia hartzen edo eta bilago, eta baina horrean nik uste asko dagoela egiteko. Eta horrelako ekimenak baserriek iriki kaleko jendearen ganatan nik uste ekimen positiboa dira. Bizkanaka ari gara, makina bat gai nahi gainean ipini garanik, baina ari gara ere minutuak agortzen, baina orain gutxi garroturiko fenomeno bat eta hori ditko gora, produktua eroskiaren hori, eta kalitateko produktua eta bezarri giroko produktua, alegia azoketaraino gerturatzea. Izan ere, pasaren ostira lontan, orditzean, arratsaldez, lehen da bizikoz, merkatua azoko ipini dutelako, baita ere Donostian, berretxako baserritarrek ere pausu bera eman, eta azken zinean horrek zer suposatzen du, gu gizarte honetan erosketa ohiturak eta gune komertziala hundien ohiturei jarraiki ere askotan zailtasuna ditugunez bertraino gerturatzeko goizetan gatozen eta guazen arratsaldean ipinta ostiral batean gure lehen gai hauetara gairiko edo herritako jendea eta gerturatzen ditugun edo irakurketatu horrek. Uste, ikusten genuen abitat gure aldetik eta sindikatuan aldetik ere, pixka bat bertxako kasuan nahi ikusten genuen jende asko lan ordua direlako edo barrungo bizimodua delako ez duela, jende asko ez du aukera goizetan merkadura hurbildu eta produktu horiek erosteko
ez? Orduan guk gure eta esan barra gure aldetik eta sindikatuen aldetik sortutako pixkat ideia dela nahi gendun froga hori egin, ez? Pixkat merkadu hau arratzaldetan jarriak jende goizetan etorri ezin du jende honi aukera eman etortzeko eta ere berean eskatzen diren produktu, kalitatezko produktu eta baserriko produktu horiek eskaini ez jende honi. Eta esan beharra dago, pixo bat ere, arerio handienak edo, keja handienak ere, baserritarren handik etorri zezkigula, ez? Eta pixo bat, normala da, ez? Ulertu barra dago, baserritarrak, baratzen lan egiten badu baratzaldetan, eta prestatu barba ditu urrengo eguneko produktuak, osira larratxalde batean, egin bardu lana, larun bat goizeko produktuak jaso, eta prestatzeko, ez? Urrengo goizan berri ere salmenta puntura etortzeko, eta saltzeko, ez? Azkenean, lortu da, taldetxo bat, talde bat, goizketan egoten den talde, erdia baino gehiaguko talde bat egongo da, eta, pizka bat ere osatuko dugu, beste motatako produktu batzuk gila ez barazki egin ez. Eta, frogatu nahi pizkat ere, baldaketa horietara pizka bat, baserritarra ere oituteko ez. Oitu dadin, pizka bat, ikusdetan kaleko jendeak bere ohitura, erosketa ohiturak ere aldatu ditula, ez? Leno dena txikitan erostetan bezala orain zentru komertziala hondietara joaten gara, goiza bertan pasatzen dugu, erosten ditu gauza guztiak eta etxera goaz, ez? Eta pizka bat jendearen eta arratzaldetan bateatzen gara kalera eta gauzak ere erosteko aukera baldin badugu, igual zergatik ez, jendeak erosiko du ez, eta pixka bat horregatikan nik uste Donostin, Bertxako azokan eta Orbizin, arratsaldetako salmenta hori edo aukera hori behitat eskaintzeko idea horrekin sortu dela. Eta espero dugu ondo ateratzea, ez? Jendeari hurbilago egiteko, ostiral arratsaletan ere aukera hori izateko, ez? Asteburua dator, eta pixkat ideia horrekin. Itxaron barko dugu ere, egunek, ostiral horiek emango dugutelako referentziak ikusiko dugulako horrek aurrera zupeko aukeratik baduen, esperientzia hori ona sortatzen duen, edo ez. Dena amaitu beharrean gaude, baina esan bako duziak esan eta gero, etorkizuna nolakoa dugu. Pare bat minutu hendikan dugu jutzaren zat badauzkagu gutxi gara bera, Xabier edo Mikel, ez zuten ali jarraiki, esan etorkizunean, baserro giro notan. Nik uste pixka bat ez positibo ukatzeko ez ikusteko alde negatiboak arri, oraindik gara ez gaudela, ez? Badauzkagu baserri batzuk, geratzen zaizkigun eta baserritik diren baserritar hauek, baserri fuertea dira, baserritar prestatua dira, ez? Eta pixka bat, badauzkate bere zentroan formatu daitezken, eta pixka bat hortikan, salbu bezala gaude, ez? Pixka bat gure aldetik eta instituzioen aldetik erabaki barko da pixka bat ze baserri motan egun bultzatu eta ze baserri motarekin unien noiz pixkat produzio aldetik ze baserri motakin geratu nahi dugun eta zein bultzatu behar ditugun pixka bat baserritar horiek direlako berri esan duen bezala ingurunea kaleko jendeari gustatzen zaigun bezala mantentzen dutenak, ez? Eta ni pixka bat baserritarren alde botatzen dati, esango nuke ere ni kaletarra izan kaleko jendeak askotan ez dugula ikusten ez baserritarrak egiten duen lana, ez? Guk ikusten dugu mendia garbi dagoela, zelaia belarra motz-motza dagoela, eta karo, hori zen egiten du pixka bat, ez? Jardinero lan horien pixka bat baserritarra bera egiten ditula, ez ditugula guk egiten, ez? Pixka bat hori. Esan besteri gabe, gara ez gaudela oraindik eta nik uste mantentzeko modua badagoela. Mikelek esan duenarekin ados eta nik ere berdin pentsatzen dut, baserrian erostez gadu etorkizuna eta ni baikorra naiz, baita ere berak esan duen bezala, aldaketei aurre egin beharko zaie eta ezingo dugu pentsatu dekiko baserri mota horrekin, eta azken batean baserria negozioa da, esportazioa da eta ikustegi horrekin egin behar da lana. Nik aprobetxatu nahi nuke aukera hau, orain da garaiaen aurre matrikulazioak eta egiteko eta datorren ikasturtera begira gazteak ikasketa mota egin behar dituzten eta erabakitzeko. Eta nik uste dut interes
badaukatena eta sentitzen dutenak baserria eta baserriko bizimodua eta negozio hori edo lanbide hori zerbait idatzen baldin badio, nik animatuko nituzke mendikoiko egoitzatan informatu daitezen baita mendin ikastaritza elkarteen bidez, mendiren bidez eta bar, jakin dezaten formazioa aldetik eta aukera dagoen eta etorri ditezen gu bizitatzera eta ezagutzera eta guk informatuko genituzke, nik uste dut aukera polita dela, bizitak aldaketa asko ematen ditu eta hau ere aprobetxatzea edo probatzea ez dut gustatzen baldin zaie baserria eta lanbide hori eta natura eta nik uste dut animatu egin behar ditugula. Baserri giroak beraz merezi duela eta, gainbera honetan egonda ere, edo agian momenturik onenean ez egonda ere, merezi duela beraz probatzea, aprobetxatzea eta lehenengo sektore honen indar horri ekitea eta indar hori bertan mantentzea. Xabier Arrutin, handiko jelkartetik eta Mikel Zendeia, lehen ditik, eskerrak biori eta urren arte. Eskerrik asko zuei. Urren arte, eskerrik asko. Eta eskerrak zuei ere, herri berraziko entzule zareten hori, Eusko Ikaskuntzeko lagun eta kide zareten hori esan bezala gaur, baserri giroa mintzagai, baserri gintzaren, edo bezan da, baserri giroko landa horren egoera zein den, aztertu nahi izan dugu. Gaur egungo situaziotik, etorkizunari begiratu, eta begionez ikusi, zergatik ez, kontrako ibilbiderik nahi ez dugulago, guk baserriaren aldeko apustua egin nahi dugulako, horregatik gaur hemen elkartu, deskuratu eta honetaz hitz egin dugu. Beraz eta zenako guztiak esan eta gero, gureletik besterik ez bezarkada bat, Eusko Ikaskuntzaren izenean eta baita neure izenean ere, urko oblezonaren izenean, mi esker hor, bestalde hortan izateagatik eta urren arte, nesegia jo.